Milaka lagun elkartu dira gaur Baionako karriketan erretreta erreformaren aurka manifestazioa egin dute eta ikusi duzuen bezalaxe, errepideak, autobus geltokiak eta A73ko sarbideak ere etetera heldu dira, kalean protestara atera diren hiritarrek. La retraite à 60 ans, on s'est battu pour la gagner, on se battra pour la garder. La retraite à 60 ans, on s'est battu pour la gagner, on se battra pour la garder. La retraite, la retraite, la retraite. Bidasoaren alde batean zein bestean gaur albiste eta ez edonolakoak, erretreta erreforma Baionan eta Ipar Euskal Herrian, nola ez Frantziako Errepublikan, eta bestetik Euskal Hiriburu eta Mainagoazen hegoaldera Euskal Herri osoari begirako hezkuntza sistema euskalduna, euskarazkoa eskatu baitute milaka eta milaka ikaslek. Le 49.3 est un déni de démocratie. Le 49.3 est une manière de freiner. Mais dis tout, mais sois pas trop. Regarde. C'est emballé, ça qui va emballer la palette. Mila lagun elkartu baitira gaur esan da bezala, oraindik ere segitzen duen mobilizazio egun horretan eta tensio uneak ugari izan dira, negar gasar erabili du poliziak, esan da bezala, milaka izan baitira, Macronek indarrez konstituzioa baliatuta, indarrez ezarretako erreforma horren aurka egitera, ez bakarrik jubilazio adina atzeratu egingo delako, ez delako ados oinarrizko edo gutxieneko pentsio hori, Hego Euskal Herrikoa, baina nabarmen gehiago den hori oraindik ere ez dela nahikoa.
ikusten dut indartsua, ikusten dut jendea langileak mobilizatuak eta determinatuak. Aste osoan izan dira autopista blokaketak, enpresa batzu, supermerkatu batzu, eta gaur beraz autobus sare osoa blokatzen dugu. Beraz nik ikusten dut mugimendua ez hori indartzen ari berriz. Mais dis tout, mais sont pas cons. Istentzat egiten dut, ondorengoentzat, aurrentzat, eta gero iruditzen zait frantses gobernuak eta erabiltzen duen argumentazioan, iruditzen zait, azken finean gizarte aldaketa bat bideratzen ari dela, erreforma erretreta honen bidez. Le 49.3 est un déni de démocratie. Le 49.3 est une manière... Autobus biltegiaren sarrerare blokeatu dute gaur manifestariek egunean zehar entzun dituzue. Bertan, txitxak garraio sisteman ari diren langileen ahotsare jaso duelako berriako edizio digitalak, eta aipatu dizugun bezalaxe datu zehatzak ere, bai, azken batean milaka izan direlako, ia, 1 milioi bat gaur kalera atera direnak, eta besteak beste lehen aipatutakoa, 62 eta 64 urtera atzeratzeko asmoa duen erreformaren aurka 9. eguna izan dela gaurkoa, esan bezala. Eta, aizue, egunotan, irudi ikusgarriak ikusi ditugu. Azkena eta sare sozialetan arrakasta edo eta behintzat ospea, esango dugu, oihartzuna izan duena, kasu honetan tratore bat izan da. Sektore guztiek parte hartu baitute egunotako mobilizazio egunetan, lehen sektoreak ere bai, ikusi besterik ez, ur kainoien gandik babestu dituzela manifestariak, oraingo honetan nekazariek tratoreak baliatuta. Eta zalantza edo jakimen gehiago baduzue, hortxe bertan duzue, tratorea ur kainoia daraman poliziaren ibilgailuaren aurrean jarrita, eta sare sozialetan aipatu izan dizuegu egunotan izugarrezko mobilizazioa dagoela, kaleko mobilizazio salaketa legeztatu gabeko manifestazio ugari izan diren horiek sare sozialetan ere bere isla izan dutelako. Gure ikasketak euskaraz egiteko eskubidearen alde, martxoak 23an denok Donostira. Euskal Herria, ez dut euskalduna! Euskal Herria, ez dut euskalduna! Euskal Herria, ez dut euskalduna! Ezkuntza euskara, ezkuntza honek ez du euskaldutze! Bidasoaren alde honetan gaur manifestazio jendetsuak izan dira baita ere, ikasleak milaka izan baitira kalera atera direnak. Aizue, bide horretan zonifikazioak Nafarroan oraindik ere kalte gehiago egiten du. Nafarroako Unibertsitate Publikoko ikasleek dute horren lekukotza, izan ere, unibertsitatean guztiek bat egin arren, toki batean ala bestean jaio, eskubideak ez dira berberak, nolabaiteko klase ezberdinak aurkitzen dira, oraindik orain ikasteke edota gainditzeke asignatura handitzat duen unibertsitate publikoan. Gainera ez dela bermatzen klase horietan ez kalitatea, ez da testuak ere, baina
Bai, azkenean gertatzen dena da, zu joaten zara klase batera, izena euskaraz dago eta eduki guztia gero gaztelaniaz. Zonifikazioaren legeak eragina dauka gure bizitzaren esparru guztietan, baina hezkuntzan ikusgarria da daukan eragina. Nafarroa 3 eremuetan banatuta dagoenez, jaioterriaren arabera ikasleek eskubide ezberdinak dituzterako. Zonifikazioak eremu ez euskalduna dela erabakitzen duen tokietan adibidez, ikasleek ez daukate euskaraz ikasteko eskubiderik. Lapurreta bat bezala irudiketa dezakegu, ez? Zonifikazioak eragiten duena da jendartearen zati bati galaraztea gure hizkuntza ezagutzea, gure kultura ezagutzea, eta hori da uste dut erregimenak urteetan jarraitu duena, eta hori da horrela islatzen da egin dituzten politiketan, ez? Euskara ezabatu nahi izan dute. Fermin Muguruzak murala badu honezkero, Valentzian. Egunotan, Gabriel Rufianek bere telebista saio esango dugu, baina elkarrezketa saioaren tartean gonbidatu du euskal musikari, zinemagilea, eta Goya sari buruz galdetu diote, aipatu du, Fermin Muguruzak nolabaiteko deserosotasuna sentitu zuela, ez bakarrik Espainiako eskuin muturrak azken ordu horietan luzatutako mehatxu eta abarrak, baizik-eta nahikoa elkartasun ez ote zuten jaso Goya sari horietan. Edo nola ere, ez da kexatuko Fermin Muguruza, murala ere egin baitiote Valentzia aldeko institutu bateko ikasleek ikusi irudiak, zenolako ilusio egin dion gure Fermini. Eta ikusten duzu, unkituta Fermin, eta esango dizugu zehatz mehatz Belreguarreko Joan Fuster institutoko ikasleek eskainetako murala dela hori, aizue, azepagotxa edo orkestu eta halako muralik eta gazte jendeak eskainia gainera, beraz, hilezkor baita Valentzia aldean ere, gure Fermin Muguruza maitea. Ebenepol gurpiletik kanpora eskubira begiratu du. Ebenepolek, 3 geratu dira. Ez da nahitakoa izan, baina aktualitatean albiste izan da, bart izandako erorikoa, Juan Maria Aburtok bizikletari estu heldu eta lehen gaueko etapa horri ekin dionean, ala nola zer gertatuko eta ezker eskuin lurrera jauzi baita, aizue, halakoak ere gertatzen dira, turra iragartzeko gertakaria izan da eta hala beharrez luzez segituko dio erlojupean. Bilboko alkateari atzo izandako erorikoak tira posten gara, ez duelako aparteko kalterik izan, irudiari ez dagokionik behintzat, eta aizue, turra Euskal Herrian izango dela jarraitzaile ugari dituela zalantzarik. Ez da euskal komunitatea beste behin ere islatzeko aukera paregabe izango da, baina argilunak baditu ez da gure tur famatu honek, eta aizue, lapurreta txiki bat egin dugu. Gaizka Arangurenek azalpen bat egin zigun itxiliburuak saioaren atal honetan. Inoiz egin den lasterketa gogorrena jarri zuten martxan 1903an Loto egunkariko antolatzaileek. Helburua argia zen, euren salmentak handitzea. Ikaragarriak dira orduko etapen luzerak,
lehenengoa 471 kilometrokoa izan zen, Paristik Lyonera. Ibilbidea ere gogorra oso, mendate ilara izugarria zen. Une hartako favoritoetako batek auto bat erabili zuen lasterketan eta deskalifikatu egin zuten. Historiara pasada, lehen etapako irabazleak Maurice Garenek helmuga igaro orduko oiukatu zuena. Azozean, hiltzaileak! Egunkariak bere helburua lortu zuen. Salmentak 3 iztu zituen. Euskalduntasuna, Frantziako turra, errepublikak, erretreta, erreformak. Aizue, pentsatu duzue, zegoen ikurrina, Nafarroako bandera, laster da, aberri eguna, eta opor garraiarekin batera, garraiarekin esan dut, garaiarekin batera, izango da, aberri egunaren ingurumari horretan batzeko aukera, beste urte batez Euskal Herria batera ekimenak deia luzatu die, ordezkari, sozial, erlijioso guztiei, eta Donostian da aurtengo hitzordua, Miramar Jauregian. Baina herritarrei ere bai, gogoratu, aurtengo aberri egunean ere, ikurreinak 4 haizetara zabaltzea izango baita, helburua, euskal komunitate lurtiar digital luze eta zabal horretan. Goretsi dezagun batera egiteko gai garena. Korapilatu gaitezen elkarri. Askatuko gaituzten loturak adostu arte. Eta atal honetan halako umore egiteko aukera dugulako, Amaiurko falo horretatik goazen bestelako kontuetara, barratik kalera, baditu bai une historikoak baten bat berreskuratu nahi dugu, arrazoia ondoren esango dizugu. Bozue anekdotaren bat edo juergan batena? Hauniko anekdotxe, izan zen, ja, septiembre osta edana klasera. Lehenengo astelena da, gente, hemen, edaten ez da gizet. Gojo! Edaten, hasta edaten, galdu itzen urueta. Halako baten, claro, restricciones, hau komunien. Ez, a ver, nik konteko de mi propia experiencia. Primera persona, más realista. Ni de repente junitzen komunera, bapatien, dana ilun ikusi naden, behiz egilida, aiba, ¿dónde estoy? Jesarritxe komun baten da, aiba, la hostia. Urtean az komunetik da, a ver, ni ilun, aiba, guztio da. Neka abein dio, goizeko iruren, aiba dio. No, atera da, ati zarratute. Taberna barruen encierreta. Esanaren, voy a pensar un poco, no estoy tan liado. Así nintzen joten atieri, bem, ayuda, socorro, lagundu. Bueno, inorro esaten torri, de repente ertzainea. Bim, lagundu, zarataka. Ertzaine pareza, ahora llamamos al dueño, ahora una polla. Tardaron 1 hora y media. Yo todo rayado.
Sartu nahen bazue, kubate inabenareko, de repente, ya hemos abierto, hostia, bota fregadero, tío. Zue pentseko zuen ezurrela baina gisa, hau dena, eta dekugun meritu batulako launek. Benetan egize. Eta gehiago egin gotez, baina, bueno, horrek... Beste gomaterako. Horre ja, upeuerako, onak upeuerako. Hombre, majo gara. Bai, oso majo, apalene, Datuek ala baitiote, euskararen erabilera 24 orduz handitzen ari da. Kualitatiboki ezakigu, baina kuantitatiboki zalantzarik ez dugu. Baina, izue, une garrantzitsu honen zain baginen ez dizugu eskutatuko. Bai, barratik kalera saio izar honen une unkigarrienak, onenak, basatienak, surrealistenak, sari banaketa, hautaketa, eguna, laster, helduko da. Nabarruen encierre eta geratu nintzen. Fuera de mi pueblo y el de Santa Cruz. Autocrítica! Etxean ahonia, etxean bakarri baldin bana bau. ¡Vaya chingados! Sanar, hijo puta. Huele a incienso, incienso, incesto, pero huele a incienso. Inigo Muguruza musikaria gogoan, Antzeta irratiak, EHZ festivalak eta Elkar argitaletxeak. Paradisu Zinema, lehenengo musika bekarako deialdia egin dugu. Gainera bekak izenburua ezin hobea duela, Paradisu Zinema, Antzeta irratiren hastapenetan, ja 20 urte atzera eginda, beti egonda familia, Muguruza familia aski gertu. Zergaitik, sinpleki festivalarekin dugun helburuetariko bat baita euskal kultura sustatzea, euskal artistak aintzinera emaitea eszenatoki bat eskainiz. Beka deialdia disko bat grabatzeko da, argitaratzeko eta sustatzeko. Baldintza bakarra, jatorrizko kantuak izan behar direla, originalak eta euskeraz. Ez dago beste mugari. Eskerrik asko! Eskolta taldea gara, ni Oier basua jotzen dut, bera Sidrin abeslaria da, Patak bateria jotzen du, eta Bober hemen ez dagoela gitarra jotzen du. Eta hemen Lizarrako talde bat gara, eta... Ni Pau Berrueza Sadaba naiz, eta hemengoa Lizarrakoa, musikaria eta irakaslea. Objektiboa importanteagoa zela musika baino, momentu horretan. Eta gero nik uste aldatu dela pizka bat, eta orain ez da objektiboa hainbeste, baino musika. Isiltasunak Nantzauden galdetzen dit Noiz nahi Iargia begiratzen Diamanteka benako diztira egiten Amestu genuen modura bizitzen Zure musuak faltan ditudan arren Nahi dudana egiten, nahi dudana lortu dut Iargiaren semea deja vu Familia zaintzen armatiropun Harriak apurtzen ditugu jaba du
Ilargiari eskatuko diot Gabonetan nire ondora bueltatzeko Falsak arkitzen baina buruan dozkan milak korapillo Amari soltiodan guztiagatik zeru erosi berdiot Gure kaletik oraindikan entzuten dira mekatiro Gurpilek apurtzen gorakakoaz eta ematen diogun nitro Alaxe kontuak eta komeriak sare sozialetan aritzeko tarte gutxi baduzue edo aukerarik ez, dena delakoagatik barratik kalera. Ikasle batzuen erokeria batetik hasi eta izugarrizko arrakasta eta erreferentzia izan duen sare sozialetako atal edota saio espazio komunitate kolektibo nahi duzuen eran aipa dezakezue. Honekin, adio esateko une aldu zaigu badakizue, astelehenetik ostiralera hemen izango gaituzuela, kolpe albistegi zerbitzuetan antenatik at ezoikoa, baina fidagarria izango den informazio eta analisi tarte duin hau. Horixe, esandakoak sare sozialetan, plataforma ezberdinetan aurkituko gaituzue, agur, besterik ez. Baina gaur, adio esateko musika behintzat izpi batzuk bai zuekin, BAP talde ezagunaren, Andoaindarraren bertsioa, onki xinen eskutik. Gabon pasa. Goizeroz natu behar du kable zer emateko Ez dago bat ere erraza krisia mendako Bozkailua hutsa, katekorik ez da Irten bide bakarra laburretan hastea Ofertan dauzkak, gutizirik onenak Artzea besterik ez dut, eban baiala Ofertan dauzkak, gutizirik onenak Artzea besterik ez dut, eban baiala Jende mordoak korrika hiperazogatik zehar Merkeena bilatzen denak daude erotzean Poltsikoa hutsa, sentimorik ez da Une larrietan eroina izaten daunena Ofertan dauzkak, gutizirik onenak Artzea besterik ez dut, eban baiala Ofertan dauzkak, gutizirik onenak